bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Greba orokorrerako deia eginda gaur Ipar Euskal Herrian, Frantzia osorako deia dena goizean goiz hasi dira Ipar Euskal Herrian protestan eta CGT, FO, FSU eta Solider sindikatuek eginiko deiari erantzunez ehunka lagun elkartu dira Baionako subprefetura aurrean elkarretaratzea egiteko. Lansarien igoera aldarrikatzen dute langileek eta greba eskubidea defendatzen dute ere Frantziako gobernuak errekisizionamendua egin ostean. Biltegietako langileek hasitako protestei beste sektore askotako langileak batu zaizkie gaurkoan Ipar Euskal Herrian. Total Energies enpresaren petrolio iraztegietan hasi zen mugimendu soziala. Langileek 10%ko lansari handitzea eskatzen dute inflazioak eragindako biziaren garestitzera egokitu eta horrez gain, enpresak izandako irabazien parte bat langileei joan behar zaiela aldarrikatuta. Entzun dezagon, PIO Defo CGT sindikatuko kidea. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Bestaldetik, metaleko sektorea izpide, Nafarroan bezala ez zaitunik Bizkaian mobilizazioei ekin diete sindikatuek, guztiak ez doaz eskutik eta gaurkoan elaren txanda izan da. Bihar 14. negoziazio mahaia izango da eta atarian elak deituta elkarretaratzea egin dute Tekuni enpresa aurrean beharginek. Negoziazioan eragitea izan dute helburu, izan ere Ortuellako fabrikaren arduraduna den Tamara Jaue patronaleko presidentea da. Mikel Etxebarria, ela sindikatuko industria arduraduna. Kunde enpresako zuzendari nagusia PBMko lehendakarixe da. Eta, dakigun moduan, PBM gaur egun blokeatzen da mahaia, ez dute ezer mahai gainean jarri. Orduan, egun bat arinago mahaiko bilera eta ia aste bete baino arinago grebak hasiko direnak, gure interpelazioa eta exigentzia trasladatzeko patronalari. Atzo goizean ordea, Comisiones Obreras, LAB, UGT eta SK sindikatutako 50 bat kidek errepidean moztu zuten Bizkaiko metalgintzako patronalaren egoitzaren aurrean. Aipatu moduan lan hitzarmen berria negoziatzen ari dira eta patronalaren blokeoa salatu nahi zuten. Bihar goizean izango dute hurrengo bilera ekintzarekin sindikatuek irudikatu nahi izan zuten Bizkaian ez dela normaltasunik egongo lurraldeko lan hitzarmen zabalduena sinatu arte 52.000 langileri eragiten die. Unai Orbegozo, Comisiones Obreras sindikatu industriako kidea eta Iratxe Azko Elabeko Industria Federazioko arduraduna. Beharrezkoa da borroka honetan jarraitzea hitzarmena berritzeko. Orduan, negoziazioa hasteko bai dela egia daduen atzerapozuak endo behar direla eta behintzat erosa ahalmena bermatzen duen proposamen bat ekartzea eta hortik aurrera ikusi beharko genuke ze adostasunetara heldu algaitezen. Luze jo du baina iritsi da Arabako Errioxako upeltegien elkarteak bultzatutako Arabako mahastiak sormarkak badu Eusko Jaurlaritzaren baimena merkaturatzen hasteko. EAeko aldizkari ofizialak gaur jaso du Gasteizko gobernuak eman zezakeen behin-behineko baimena ardoa zigilu berriarekin merkaturatzeko. Ramiro González aldun nagusiak aitortu du egitasmoa ez duela erabat gustuko errespetatzen duen arren eta gaineratu du aldundiak nahiago duela Errioxa deituraren babespean legokeen marka bereizi bat sortzearen ustez horrek borondate gehiago biltzen dituelako. Orain ikusteko dago zein izango den Errioxa sormarkaren gobernu kontseiluaren erreakzioa. Ostiralean bilduko dira. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja.
Urtetik urtera abiadurandiko trenaren lanak atzeratzen ari dira, gainera oraindik erabakitzeke dago Euskal Y-koaren eta Iruñaren arteko lotura, nondik egingo den Gasteiztik edo Ezkiotik. Momentuz, alde batetik edo bestetik egin, bi obrekin aurrerantz jarraitzen dute eta obra horiek egiteko gastatu den diru kopurua ez da nolanahikoa. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zatian dagoeneko 5.000 milioi euro gastatu dituzte. Bada gurean Iñaki Petxarroman Berriako kazetariak heldu dio proiektuari Areruneko egoeraren inguruko analisia egiteko. Mendebaldeko zatian Euskaliari dagokion zatia dago aurreratuen, horre esan genezake azpiegitura lana plataforma ia osatuta dagola, faltako litzake hor bereziki Bergarako lotunea, eta gero geratzen da bereziki tren geltokien afera eta hiriburuetako sarrerak egokitzea. Sailburuak berak aitortzen zuen, inaugurazioa 2028ra edo atzeratuko dela. Baina hori ere ikusi beharko da, ez? Nik uste hamarkada hau behintzat beharko dutela hori dena egiteko. Gai zaldatuta, Jakes Esnal espetxetik atera da goiz honetan, 32 urte preso egon ondoren espetxetik atera da eta etxean jarraituko du zigorra betetzen. Joan zen astean, Jonke Paparot espetxetik atera zen eta gaur goizean Jakes Esnal utzi dute libre, baldintza zorrotzetan utzi dute libre ordea etxerat presoen aldeko elkarteak zabaldu duenez. Izan ere, eskumuturreko elektronikoa eraman beharko du etxean zigorra betetzen jarraitzeko. Esnalek 71 urte ditu eta fiskaltzak haren aurka jokatu izan ez balu 2020ko maiatzetik behar zuen dira. Eta Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du azaroaren 17an Atarrabian, oraindik bada bidea egiteke, baina helmugatik hurbil dagoela adierazi du antolakundeak, horregatik gertu ditugu, gertu gaude, lema aurkeztu dute honakoan. Aitor Agirrezabal. Eta aurtengoan, gertu lelotan, ez? Gertu horrekin azaldu nahi izan du gure helburua, Datortxorroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, pres gaudela, bideo horri, dispertsoaren bideo horri amaiera jartzeko. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko Eltrono de Julasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere Atarrabian izango du. Eta lerroburuekin bukatzeko kulturan, 25 urte bete ditu Bilboko Guggenheim Museoak, ekitaldi ugari atondu dituzte ospakizunerako, batzuk instituzionalak eta beste batzuk herritar guztientzakoak. Atzo egin zuten galan, besteak beste, Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan zen azpimarratzeko museoak irekitasunaren, elkartasunaren eta tolerantziaren sinbolo gisa betetzen duen zeregina inoiz baino beharrezkoagoa dela. Se erige hoy como símbolo de apertura, encuentro y tolerancia, más necesaria que nunca en el mundo que nos está tocando vivir. También nosotros hemos sufrido la intolerancia. Gabon, Ipar Euskal Herrian eta Frantzian greba eguna dute gaur eta bizimoduaren garestitzearen aurka atera dira kalera, erosalmena ez galtzea eta erretiro adina ez atzeratzea eskatu dute besteak beste. Findegietako langileek hasitako protestei beste sektore askotako langileak batu zaizkie gainera. Udane Arbeo. Frantziako gobernuak findegietako mobilizazioan indarrez hartu dituen neurriekin haserrea piztu da. Eta hor dira aldarrikapen gisa, lansarien emendatzea eta jubilazioaren erreformari ezezkoa ematea. Ipar Euskal Herrian eta Frantzian gaur greba eguna dute, bizimoduaren garestitzaren aurka atera dira kalera. Inflazioaren ondorioz, eroste ahalmena ez galtzea eta erretiro adina ez atzeratzea eskatu dute besteak beste Macronen gobernuari greba orokor honekin. Findegietako langileek hasitako protesti beste sektore askotako langileak batu zaizkie. CGT sindikatuak eginiko deiari erantzunez, FO, FSU, Solidaries eta LAB sindikatuen babesarekin 100 lagun elkartu dira Baionako subprefetura aurrean, elkarretaratzea egiteko.
Energiaren sektoreko langileak ikusi dira greban noski, baina baita autobusetakoak, trenbideko langileak, osasunekoak edota lanbide heziketako irakasleak esaterako. Mobilizazioa bultzatu duen CGT sindikatuaren esanetan, marra gorria ganditu du gobernuak, findegien grebarekin amaitzeko langileak lanera bultzatzera behartu dituelako. Hori ala greba eskubida kendu nahi dietela salatzeko deitu dituzte langileak gaur kalera, eta baita soldaten igoera orokorra eskatzeko ere. Totalek 10 miliar euro urtero irabazten du, eta diru hori banatzen du akziodunei gehien bat, ikerketan pixka bat, baina gero langileentzat ez dute dituzte dirusariak igoarazi nahi behar den bezala. Gobernutik diote alduten guztia egin dutela egiten ari direla gasolinaren krisia konpontzeko, eta erregai litro bakoitzeko 30 zentimoko beherapena azaroaren erdialdera arte mantenduko dutela iragarri dute haserrea baretzeko asmoz. Sindikatu iritziz ordea arazo zabalagoa da, eta gaur da herritarren arazoa gobernuari benetan entzunarazteko eguna. Datu baikorrak, baina etorkizunari begirako kezkak honela laburbildu liteke Baionako Merkataritza eta Industria Ganberak Ipar Euskal Herriko egoera ekonomikoaz eman duen argazki orokorra. Urriko barometroa aurkeztu zuen atzo Andre Garreta presidenteak uztailean jasotako datuak oinarri hartuta. Ipar Euskal Herriko 213 enpresak erantzun dute telefono bidezko inkesta. Horren arabera, enpresa buruen 74 baikor edo oso baikor dira bere negozioaren etorkizunari begira, eta Garretak uste du hori ekonomia osasuntsu baten erakusgarri dela. Baina datu kezkagarriago bat ere aurkeztu du, sortzen ari diren enpresen kopuruak berantz segitzen du eta enpresen itxierak gorantz. Urte hasieratik 1760 enpresa berri sortu dira, garai bererako iaz sortu zen baino 14% gutxiago. Itxierak berriz 1083 dira, iaz baino 124 gehiago. COVID-19 pandemia garaian Frantziako gobernuak emandako laguntza ekonomikoekin lotu du hori Garretak, hein batean, haren hitzetan ixtear ziren enpresa batzuei bizirik segitzeko modua eman zien. Eta Osakidetzan egiturazko beste 2467 lanpostu sortzea erabaki du gaur Eusko Jaurlaritzak gobernu batzordearen bileran. Horietatik 2109 orain arte behin-behinekoak izan diren postuak egonkortzeko baliatuko dituzte, eta beste 358 postu ere sortuko dituzte lehen arretan. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak adierazi duenez, azken 20 urteetan plantillan egin den zabalpen handiena da. Osakidetzako egiturazko plantilla handitzea erabaki dugu. Azken 20 urteotan izan den handiagotze zabalena da gaurkoa. Zehatz mehatz 2467 plaza gehiago, eta horrek 30.000 lanpostutik gora jarriko du Osakidetzako egiturazko plantilla. Eta lan gatazketan Bizkaiko metalgintzako langileek elkarretaratzea egin dute Ortuellako Tekuni enpresaren atarian, ela sindikatuak deituta. Bihar izango da Bizkaiko metaleko lan hitzarmenaren 14. negoziazio bilera, eta Tekuni enpresako arduraduna Tamara Jague patronaleko presidentea izan da negoziazioan eragiteko egin dute protesta. Bertan izan da Iara Durreta. Bizkaiko metalgintzaren 14. negoziazio mailen atarian, elak deituta elkarretaratzea egin dute Tekuni enpresaren atarian. Negoziazioan eragitea helburu protesta egin dute, izan ere Ortuellako fabrikaren arduraduna den Tamara Jague FMko presidentea da. FMek gaur egun blokeatzen da maila, ez dute ezer mai gainean jarri. Orduan, egun bat arinago maiko bilera, eta ia astebete baino arinago grebak hasiko direnak, gure interpelazioa eta exigentzia trasladatzeko patronalari. Urriaren 19 berriro bilduko dira FEBEN patronala eta ELA, LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak. Joan den astean, 9,5 soldata igoera proposatu arren, sindikatuen ustez proposamen horrek ez du bermatzen sektoreko langileen eros ahalmena.
Horrela, Eleren hitzetan, FEBEMek ez du proposamen errealik mai gainean jarri. Gaur egun blokeatzen da maila, pasan astean jarri zituen edukiak gure ustetan oso urrun geratzen dira nahi dugunarengatik, bai soldata mailan eta bai beste eduki batzuei dagokionez, borrokazioa lanaldi murrizketa, hitzarmenaren aplikazioan ere ez dute ezer mai gainean jarri. 2021ko abenduan lan hitzarmena iraungi zen eta hori dela eta 2022an ez dute soldata igorarik izan. Bizkaiko metalean, KPI igoerak egoten direla aurrek urteko KPI itxierarekin. Adibide bat emoteko, aurteneko urterako bakarrik tauletan patronalak 4,5 planteatu du. Iaz 6,5 izan zen. Enpresek gainera irabaziak dituztela ohartarazi dute, horregatik KPIaren araberako soldata igoera gutxienekoa da. Aurten ez dago soldata igoerarik, eta dakigu moduan enpresak irabaziak dituzte, izan dituzte, lankarga altua da, eta gu ezer barik gaur. Aldiz, Comisiones Obreras, LAB, UGT eta SK sindikatuetako 50 bat kidek errepidea moztu zuten atzo goizean Bizkaiko metalgintzako patronalaren egoitzaren aurrean lan hitzarmen berria negoziatzen ari dira eta patronalaren blokeoa salatu nahi dute. Bizkaiko metalgintzako langileek eserialdia egin dute Bilboko Euskadi plazan, FEBEM patronalaren egoitzaren atarien alegia. Ekintza pazifiko bat izan da, eta bueno, beharrezkoa da borroka honetan jarraitzea hitzarmena berritzeko. Egun lan hitzarmena negoziatzen daude patronala eta sindikatuak. Abenduan ituna iraungi zen eta orduztik ez dira adostasun batera heldu. Hori dela eta tartean 2022an ez dute soldata igoerarik izan. Bada erosahalmena bermatzea ezinbestekoa da sindikatuentzat negoziatzen hasteko. Zan dezakeguna da negoziazioa oraindik ez dela hasi FEBEMen jarreragatik. Baina ez da marra gorri erosahalmena bermatzea grebak bertan bera ustea. Osea, hori da negoziazioa martxan jartzeko. Sindikatuek behin baino gehiagotan salatu dutenez, FEBEMek negoziazioa blokeatzen du. Egoera horren aurrean sindikatuek 3 greba egunetara deitu dituzte sektoreko 52.000 langile. Berritzeko. Beharrezkoa da nola ez, erosmen ahalmena eguneratzea, eta bati bat eskubideak, langile guztien, metaleko langileon eskubideak eguneratzea. Asteazkenean urriak 19 berriro bilduko dira Comisiones Obreras, UGT, LAB eta ELA sindikatuak patronalarekin. Eta lanuzteak bertan bera usteko edukiak mai gainean jartzea halabeharrezkoa dela aitortu dute. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mai gainean, eta gaur ez daude. Guk esaten duguna da oso urrutik gaudela, ze negoziazioa blokeatuta da. Nafarroan 10 hilabete baino gehiago igaro dira zen patronala eta LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak lanituna negoziatzen hasi zirenetik. Nafarroako metal sektorean 25.000 langilek dihardute. Bada gaurkoan ELAko 100 ordezkari inguruk protesta egin dute zen patronalaren egoitzaren atarian eta bertan salatu dute patronalaren proposamenak ez duela sektoreko langileen erosahalmena bermatzen. Metaleko sektoreko bueltakoak hala, bada beste gatazkarik herri honetan, Siemens Gamesaren arduradunak Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkullurekin eta ekonomia garapeneko sailburu Arantxa Tapiarekin bildu dira gaur. Siemens Gamesako zuzendaritzak 2009 langile kaleratu nahi ditu mundu mailan, hori bai, oraindik ez du argitu zenbat kaleratze egingo dituen Hego Euskal Herrian, hala ere jakitera eman du Espainian 475 kaleratuko dituela. Bada enplegu mahaia osatu dute enpresak eta ELA, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek urriaren 25ean bilduko direlarik berriro. Edonola ere, ELAk informazio eza salatu du doikuntza prozesuak non egingo diren argitzeke baitago batetik eta gaur Alemaniako zuzendaritzak Jaurlaritzarekin izan duen bileraz ezer gutxi dakitelako bestetik. Puy Remirez, ELA Sindikatuko Industria Federazioko arduraduna. Kontatzeko ze mantzuen bilera horrek, baina aurretik ezer ez logikoki. Imaginatzen dugu zer inguruan hitz egingo dugu, aurrekoan esan zuten zer zeintzuk ziren beregien intentzioak, ez Nafarroan esan zuten gauza bat, CAPUen beste bat, baina ez guri ez digute esateko esango duten, ez.
Honeka Euskal Emakume Pentsiodunen plataformak 5. Asanblada Nazionala egin du. Bertan joan den ikasturteko balantzea egitearekin batera, datozen urratsak ere zehaztu dituzte. Bada honekaren ustez bizitzaren garestitzearen aurrean 1.200 euroko gutxieneko pentsioa exigitzea funtsezkoa da. Honeka Euskal Emakume Pentsiodunen plataformak 5. Asanblada Nazionala egin du. Bertan, joan den ikasturteko balantzea egiterekin batera, datozen urratsak ere zehaztu dituzte. Bada honekaren ustez, bizitzaren garestitzearen aurrean 1.200 euroko gutxieneko pentsioa exigitzea funtsezkoa da. Naizik eta gizon batzuk ere izan pentsio oso txikiak, emakumeak oraindik okerrago gaude, orduan hori. Eta hori rebindikatzen dugu, 1.080 izaten dugu guztientzat, baina guk ja desfasatuta dago kopuru hori. Hainbeste igotzen ari dazkenek urte hauetan bizitza, reklamatzen guk honeka bezala eskatzen dugu 1.200 mundu guztientzako. Bestela ezin duzu bukatu hilabetea, diru gutxiokin. Hego Euskal Herrian 1.000 eurotik iberako pentsioa duten 225.000 pertsona daude, eta horretatik 10-8 emakumeak dira gainera. Honeka plataforma 2018an sortu zen, izan ere emakumeen pentsioa gizonezkoena baino askoz ere txikiagoa izateak, emakume asko bultzatu ditu pobrezian bizitzera. Bizitza osoan egindako lana askotan ordenutako lana izan da ere, kotizaziorik gabekoa da eta ondorioz eskubiderik gabekoa. Beste kasu batzuetan ez dute soldatarik jaso egindako lanagatik. Bada, Euskal Emakume Pentsiodunen eskubideak defendatzeko erditu zuten honeka, bukaerako urteetan ere duintasunez bizitzea aldarrikatzeko. Dena dela gauza asko dugu borrokatzeko eta lanean jarraitzeko. Horre jarraitu behar dugu kingo, eskubideen alde eta bizitza duina. Nik uste dut gizarte honetan lana asko indugu bat eta beste de manera askotan, eta gero bukaerako urteak ere izan behar duzu bizitza duin bat, izan. Ez kalitatez bizitzeko aukera bat. Zuk nahi duzun bezala, lasai egoteko eta hori. Nazioarteari begira, Suediako Espressen egunkariak 80 metroko sakoneran hartutako Nord Stream bateko odietako bat erakusten duten irudiak argitaratu ditu. Puntu horretan 51 metro odi falta dira eta odiaren muturrak bihurrituta eta urratuta daude. Horrez gain, Kiebek Errusiaren beste eraso bat jasan du azpiegitura elektriko baten aurka. Emakume bat hilda erasoan. Vitali Klitschko, Kiebeko alkateak, jakinarazi duenez, Errusiak beste eraso bat egin du Ukrainiako hiriburuaren aurka, hornidura elektrikoko instalazio bati eraginez. Timotensko, Ukrainiako presidentetzaren bulegoko buruak adirazi duenez, 3 leherketa izan dira azpiegitura elektriko batean Kieben eta hiriburuko sektore batzuk argindarrik gabe geratu dira. Bestalde, Europako Batasunak importatutako gas guztiari gehienezko prezio bat jartzeko aukera urruntzen ari da. Estatukideek Europako batzordearen esku utzi zuten proposamen bat egitea eta Bruselak hobetsi egin du halako proposamen baten arriskuez ohartarazi dutenen iritzia. Onartu egin du gasaren merkatuan esku hartze bat egitea, baina soilik muturreko egoera bat baldin badago eta oso aldi labur baterako, 3 hilabete gehienez. Gurera bueltan, bestaldetik, esan dugu dagoeneko Arabako mahastiak jatorri izena baimendu du Eusko Jaurlaritzak. EAEko aldizkari ofizialak gaur jaso du Arabako Errioxako zenbait upategik bultzatu duten zigiluaren behin-behineko baimena. Datorren urtean merkaturatuko dela aurreikusten da. EAEko aldizkari ofizialak gaur jaso du Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Baimen honek estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die Ardoak Arabako Errioxa Sor marka barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, hau ez da ibilbidearen amaiera, oraindik Europatik baimena ailegatu behar da. Foru Aldundiko diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek aurrera pauso honen balorazioa egin du Foru Gobernuaren ostean egindako prentsaurrekoan. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades,
lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Gauzak horrela 2024ko uztak babestutako jatorri deitura izango du, baina hori egia bihurtu baino lehen estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako berehala Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abre elkartea elkartuko dira eta onartuko dute sormarka berriaren araudia. Bestalde ikusteko dago zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako upategien eta maaztien esklusibotasunarekin. Ez dakigu hori legala den, ze gaur egun kontseiluaren barnean kabaren zera beste marka bat dago, eta ez da normala, hori ez dakit guri iruditzen zaigu mendeku antzeko gauza bat zentzu gabekoa. Norberak bere upategiekin eta bere mahatzekin nahi duena edo alduena edo berak kudeatzeko modua aukeratu aldu. Abra, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko upategi eta maazti zain batzuk dira sormarka berrira aldatzeko prest daudenak, baina Bruselatik azken oniritzia iritzi arte ez da jakingo zehazki zenbatek emango duten azken pausoa Errioxako zigilua usteko. Madrilgo aurrekontu orokorren zirriborroak 2027 atzeratzen du HT obren amaiera azken epe ofizialetan aurre ikusitakoa baino urtebete gehiago duela 16 urte hasi zen obra oraindik bukaera datarik ez duen aurre ikuspenen arabera 2028 arte gutxienez itxaron beharko da horretarako. Iñaki Petxarroman Berriako kazetariarekin aztertu dugu zein puntutan den Euskal Herrian zehar eraiki nahi den azpiegitura. Aipatu bezala urtero bezala aurtengoan ere Espainiako aurrekontu orokorretatik milioika euro bideratuko dira HTaren obra horretarako, baina dena den gainkostuak aipatu ditugu, oraindik ere amaitze datarik ez duen proiektua dela, eta aipatu duzu ezta, Berrian egindako erreportaje horretan titularra zen HTaren puzzlea osatu ezin dagoela. Zein da argazkia hain zuzen? Bueno, argazkia, segun nora begiratzen denez, segurazki mendebaldeko zatian, Euskaliari dagokion zatia dago aurreratuen, hor esan genezake azpiegitura lana plataforma ia osatuta dagola, faltako litzake hor bereziki Bergarako lotunea, azken finean obraren ardatza edo erdigunea edo hor kokatzen dute teknikariek, eta gero hor espero daiteke urte batzuk oraindik faltako dela egiteko, ze hor zatirik atzeratuenetan obraren 100%aren bueltan dabiltza, eta hor pentsatu behar dugu tunelak eta lanak luzatuko direla. Eta gero geratzen da bereziki tren geltokien afera eta hiriburuetako sarrerak egokitzea. Hor aurreratuena Donostian dago, eta gero Bilbon eta Gasteizen intzuten akordio bat Madrilek eta Gasteizek, Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak, eta erabaki zuten obra hori Eusko Jaurlaritzaren esku ustea. Alegia, Eusko Jaurlaritzak aurreratuko luke obra hori, eta gero ordainduko lioke Madrilek, kuporen bidez edo deskontatuz, ez? Espero daiteke horrela obrak azkartu egingo direla, Gipuzkoako zatia ere hola egin zuten, baina hala ere, atzo edo aurreko astean sailburuak berak aitortzen zuen, inaugurazioa 2028ra edo atzeratuko dela. 2028ra atzeratuko da, baina hori ere ikusi beharko da, ez? Nik uste hamarkada hau behintzat beharko dutela hori dena egiteko. Eta gero ikusten balin badeo edo zabaltzen balin badeo pizkat argazki hori beste herrialdetara, oandikan egoera, oandikan okerragoa da, ez? Iruñerritik Kastejonera dago zati bat obretan hasita, baina oso obraren hasierako zatian, azpi zatitan dago obra aurreratuta, besteetan atzeratuago, eta gero gelditzen da, Iruñerritik nolabait Mendebaldera edo Arabara lotuko litzateken zatia eta Euskal Herriarekin nundik konektatuko litzateken Nafar korridore hori, ez? Eta hor, bi aukera dituzte mahai gainean, luzatzen nahi dira ere horrekin,
bat da Sakanatik Gasteizera lotzea Euskaliarekin, eta bestea da Sakanatik tunel baten bidez Aralar zeharkatu eta Ezkio itsasoko lotura hori bermatzea, ez? Hau izan du da Madrilek hobetsi duen irtenbidea, baina Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak nahiago dute Ezkio itsasokoa, azkenian Ezkio itsasokoa egitea, askatuko lituzkelako edo utziko lukelako Berganako lotunea, gaur egun aurreikusten dena, baino lasaiago, ez? Baina obra hori teknikoki oso zaila da, ingurumen inpaktua ikaragarria daka, garestiagoa da, eta orduan Madrilek nik uste erdi baztertuta daukala, eta zai dagoela pixka bat, honi azkeneko oniritzia emateko, ez? Eta gero, iparraldeko zatia aipatu beharko genuke, eta iparraldean obrak oraindik atzeratuago daude. Hor dugu, Frantziko gobernuaren erabakia 2027 arte behintzat proiektu honi ez heltzekoa, ez? Orduan horrek esan nahi du, kasik sartuko garela, mende honen erdikaldean, inoiz bukatuko balitz, Euskal Herrian dauden zati guztiak egitea. Horrekin lotuta ez, atxerapenak, gainkostuak aipatu ditugu, oraindik ere egiteke dauden obra guzti horiek, desadostasun politikoak tarteko gainera, ematen du amaitu ezina den historia baten aurrean gaudela, gainera taldeko logistek aipatzen dute ez, dagoeneko eginda dauden azpiegitura horiek, lehenak egin zirenak, dagoeneko zaharkitutak gelditu direla, berriro ere horiek berrekin beharko direla ez, beraz badirudi prozesua oso luzea izango da, ez dakit ikusten duzun amaitzeko aukerarik izango den noizbait. Hori da galdera zaila, ez? Pentsatzen dut Euskaliaren kasuan bai amaituko dutela, obrak oso aurreratuta daude, beste kontu bada ze kostea asumitu beharko den, hemendik amaierara bitartean, ez? Pentsa dezakegu egindakoaren inbertsioa, 5.000 milioikoa baldin bada jadanik, gutxienez 7.000, 8.000, 9.000 milioi eurora iritsiko dala bukaeran, ez? Elektrifikazio guztia egin behar da, gainegitura guztia kolokatu beharko da, horrek dakarren, gastua handia da, gero trenak martxan jarri behar dira, geltokiak egin behar dira, gainera aukeratzen diren irtenbide guztia beti dia garestienak, ez? Tren geltokiak lur azpian egitea ere horrek ere teknikoki zailtzen du eta kostuak garestitzen ditu, ez? Hemen beti jotzen dugu irtenbiderik garestienetara, zaienetara, eta ez? Horrek berak atzeratuko du dena, ez? Nahi esaten badiate apustu bat egiteko, dudik gabez nitzake hau sartuko, baina bai ikusten dut behar bada Euskalia amaituko dutela. Orain, hasieran proiektatu zen Europako korridore horren ardatz moduan eta olakorik, ez dut ikusten, ez? Gehiago ikusten dut, tren azkar bat, hiriburuen artekoa, eta ez gero lotuko da noski Madrilekin eta Parisekin, baina, ohiko trenbideen bidez, eta orduan, egindako inbertsio horrek merezizun iritsiko gehan tokira iristeko, nik uste dut ez, baina hori politikoek erabakitzen dute, eta garbi dago politikoek apustu oso handia egin dutela proiektu hauen alde, eta horrekin gaur egun dagoen inpas hortan mantentzearekin ez direla konformatuko, ez? Esan bezala, urtetik urtera abiadura handiko trenaren lanak atzeratzen ari dira. Gainera oraindik erabakitzeke dago Euskal Y-rekoaren eta Iruñaren arteko lotura, nondik egingo den Gasteiztik edo Ezkiotik momentuz, alde batzetik edo bestetik egin, bi obrekin aurrerantz jarraitzen dute, eta obra horiek egiteko gastatu den diru kopurua ez da nolanahikoa. Udane Arbeo. Milioiak eta milioiak urtero aurrekontuetan abiadura handiko trenaren obretara bideratzen diren kopuruak. 16 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik eta atxetean erakundek ezarretako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gastua 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala ere oraindik geltoki eta zati batzuk egiteko daude eta azken gastuen aurreikuspena 10.000 milioi eurokoa izan daitekela uste da, ELA sindikatuaren eta EH Bilduren arabera.
Datorren urteko aurrekontuei dagokienez Espainiatik behintzat 118 milioi euro bideratuko dituzte Euskal Herritik igaroko den AHTaren obrekin jarraitzeko. Bada diru kopuruak handitzen doa zen heinean, azpiegituraren amaiera data ere atzeratzen doa. Bueno, sí. A mí, ciertamente, tampoco me ha pillado de sorpresa. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskal Delakoaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den oraindik erabakitzeke dago, Gasteiztik edo Ezkiotik egingo den alegia. Hala ere momentuz bi obrekin aurrerantz jarraitza erabaki dute. Dena den Espainiako gobernuak urtebete atzeratu du Gasteiz edo Ezkio aukeratzaren azken erabakiaren data, baina zenbait aditu diote Gasteizen aldeko apustua eginda dagoela. AHTren afera honetan, Bilboko alkate Juan Mari Agurtori Abandoko geltokian lurperatzeko obren inguruan galdetu diote Radio Euskadin, eta honako hau erantzun du. Es uno de esos procesos que no va al ritmo que nos gustaría, que no tiene la alta velocidad que nos gustaría. Aburtok adierazi duenez, uda aurretik hartu zuten iraian izango zelako konpromisoa. Iraia ordea pasada, urria pasatzen ari da, eta oraindik ez dute informazio azterlanik. Bilboko alkatea gaineratu du, behin baino gehiagotan adierazi diola ministerioari herritarrek proiektu honetan sinistari uzteko arriskua dutela, frustrazio handiegia daramatelako, atzerapen gehiegi daramatelako. Arabara Salto Gasteizko udalak etxebizitza hutsak identifikatuko ditu kanona kobratu aurretik eta Arabako hiriburuak beharrezko tresna eta baliabideak izango ditu datorren ekitaldian jenderik gabeko etxebizitzetarako kanona aplikatzeko udalak jakinera eman duenez. Eta Nafarroan Iruñeko udaltzaingoak gizon bat atxilotu du gaur Iturrama auzoan, irailaren 18an neska bat bortxatu izana egotzita. Antxo Azkarraren etorbidetik gertu izan zen erasoa gaueko ordu batak eta erdi aldera. Kalean bertan egin zion eraso gizonak emakumeari ura bakarrik zijoala. Biktima ez da Iruñekoa. Gertatutakoaren berri izan eta gero, udaltzaingoak ikerketa abiatu zuen erasotzailea identifikatu eta atxilotzeko. Erasoa gertatu zen lekutik gertu dauden segurtasun kamerei esker identifikatu ahal izan dute erasotzailea. Eta mobilizatzeko gure gaitasuna erakutsi dugu. Gora zuen! Nafarroatik mugitu gabe, Nafarroako gobernuan 2023 urteko aurrekontu orokorren negoziaketetan jarraitzen dute. Prebisioen arabera, bihar onartu behar da legearen aurreproiektua, baina negoziaketak oraindik ez dira itxi alderdi politiko batzuekin. Las cosas van bien, que hay reclamaciones evidentemente por parte de algunos grupos y que habrá que solventar, pero no tenemos ninguna duda de que acabarán siendo solventadas y por lo tanto los navarros y las navarras pueden estar tranquilos porque habrá unos nuevos presupuestos. Hemos hecho propuestas, estamos esperando contrapropuestas y mañana nos reuniremos para valorar si se aceptan o no. El voto no lo decidimos ni el parlamentario ni siquiera la coordinadora, lo decide nuestro Consejo Ciudadano de Navarra, al que tendremos que rendir cuentas sobre esta negociación y después escucharle para decidir finalmente cuál es el voto en relación a los presupuestos. Aurrekontuak aipatu ditugula, Euskal Autonomia Erkidegoko kontuei begira
alderdiak badabiltze euren nahiak gutxinaka plazaratzen. Gaur esaterako EH Bilduko bozeramaile Maialen Iriartek esan du egun honetan bertan bidaliko diotela gutun bat Jaurlaritzako ekonomia sailburuari. Izan ere Azpiazuk berak aurreratu du dagoeneko ezberdintasun sozialei aurre egitera bideratutako aurrekontuak prestatu dituztela. Gaurkoan Inigo Martínez Elkarrekin Podemoseko legebiltzarkidea elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan eta galdetu diogu ea zein asmo duten 2023ko EAEko aurrekontuei dagokienez entzun. Rekaudazioaren aldetikan, rekaudazio rekorra izango dugula, hori egia da. Eta rekaudazio rekor hori inbertsio sozialerako erabili behar da. Hezkuntza publikorako, osasun publikorako, diru sarrera bermatzeko, errenta indartzeko, enplegu publikoa sustatzeko, eta baita ere krisi garai honetan, energiaren presioak ikusita nola dauden, eta elikagaien presioak ikusita nola dauden, jendea babesteko erabili behar dira. Ezin dugu onartu, Azpiazu sailburuak adibidez, lasaitasun eta egonkortasun aurrekontu batzuk izango balira bezala aurkeztu zuena atzo, ez? Behar duguna da, interbentzio publikoa jendea babesteko. Legebiltzarkideak salatu duea jotak betoa jarri diela ezkerreko alderdi guztiei fiskalitateari buruz hitz egiteko, baina nabarmendu du horri buruzko eztabaida mahai gainean jarriko dutela datorren urteko aurrekontuen negoziazio prozesuan. Jaisteko Euskadin zaila da gehiago jaistea. Aurreko astean ezagutu genuen oso eskuindar den instituto baten txosten bat, non esaten zen estatu mailan, Madrid atzean, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoa dago dela, presio fiskalean edo justizia fiskalean hobeto esan da gure terminoetan barkatu esan da. Eta gaur datu batzuk birpasatzen adibidez sozietate zergan Europa mailan presio fiskala euneko 2,4 ingurukoa da eta hemen euneko 1,5koa. Aldea handia da, ELA sindikatuak egin zuen txosten batean adibidez, beraiek esaten zuten 4.000 milioi euroko errekaudazio gehigarria lortu algenuela zerga hori igotzen, eta azkenean sozietate zerga moskinak sorpetzen ditu, ez bakarrik enpresa baten jarduna, eta orduan ikusten dugunela margena badago. Soldatei dagokionez, patronalaren blokeoak azpimarratu ditu sindikatuek justizia aldarrikatzen dutela esan du entzun. Patronala era struktural batean blokeatzen du, bai hemen eta bai estatu osoan, Confebask eta COE zentzu horretan, daude oso lerrokatuta, eta atzo bertan berriro Yolanda Díaz presidente ordeak mai gaineratu zuen patronalaren blokeo hori. Atzo ikusi genuen nola sindikatu guztiak edo gehienak Bizkaiko metalgintzako konbenioa edo hitzarmena negoziatzen ari duten sindikatu guztiak berriro mai gaineratzen zutela metalaren patronalak blokeatzen zuela akordioa, eta nik uste dut hemen Eusko Jaurlaritzak isilik dagoela. Eta hitz egiten duenean, beti hitz egiten du moderazioari buruz, eta moderazioari buruz hitz egiten duenean, hitz egiten du sindikatuek bere aldarrikapenak moderatu behar dituztela. Eta momentu honetan sindikatuek bakarrik justizia aldarrikatzen ari dute, KPI igotze tasa soldatetan refleju bat eukitzea, eta momentu honetan Confebask hemen blokeatzen ari ditu hitzarmen gehienak. Ikusi genuen nola uda horretik Arabako metalgintzako hitzarmena posiblea izan zen, eta espero dugu sindikatuen presioagatik eta presioaren gatik eta baita ere Eusko Jaurlaritzak norabide aldaketagatik egiten badu, momentu honetan esaten dudan bezala isilik dago konflikto edo gatazka hauetan, egoera aldatzea, behar dugu soldatek igotzea. Kulturari dagokionez, Guggenheim Museoaren urteurrenari buruz ere hitz egin du, museoaren langileen lan baldintzak hobetzeko aldarrikapena egin du entzun. Nik uste dut era kolokial batean kriston aldaketa izan dela Bilborako eta Euskadirako, Guggenheim Museoa, eta baita ere berarekin etorri den transformazio guztia. Eta baita ere, transformazio hori kulturan, basea izan duela kulturan, egia da, gero arazo bat daukagula ez Guggenheimekin, baizik eta
turismoarekiko daukagun gero eta gehiagozko dependentzia horretan, eta baita ere ze motatako ekonomia eta lanbide motak ekartzen duen. Orduan, nik uste dut gauza da dela, turismoaren eta kulturaren atletikan Guggenheim oso ona izan dela, eta Bilborako ere bai, eta beste atletikan, aztertu behar dugula horrek, edo turismo dependentzia horrek ekartzen ari ditun ondoriotan, eta baita ere Guggenheim buruz hitz egiten, aldarrikatu behar dugu, 25 urte pasata, bai garbitzaileen eta bai Guggenheim langileen lan baldintzak hobetu behar direla, eta ezin dugu onartu Bilboko Udalak, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiak beti esaten duten aitzakia, fundazio pribatu bat dela. Pedro Asua, Zubiaur Galdakaoztarra 1928ko otsailaren 7an fusilatu zuten jakan. 1936ko gerra hasi zenean, Asua borondatezko soldadu bilakatu zen Ezker Errepublikanoan. 1937ko ekainean, tropa frankistek Bilbo hartu eta atxilotu egin zuten. Jakara bidali zuten bortxazko lanak egitera eta hilabete gutxiren buruan exekutatu zuten auzitegi militar batek epaitu ostean. Hobi komun batean lurperatu zuten izenik gabe eta 84 urte geroago atera dute. Inigo Hernando, Galdakaoko alkatea. Josuren zenitarteko hau karriko dugu egunen batean Galdakaora, baina prozesu honek hainbat eta hainbat urte dauzka. Eta aipatu nahiko nuke, agente guztiak gaude hemen, batera lanean, baina kuriosoa da, edo kurioso eta tristea benetan, baina kakako hierrian 200 gorpu baino gehiago dituzte. Zertuta. Eta kasualidadez edo, Pedroren gorpua lehengo kasua izan daiteke, desobiratzen dena. 2005an Josu Larreasoaren iloba txikia harremanetan jarri zen Pako Etxebarria auzi medikuarekin eta ikertzeari ekin zion Arantzadi Zientzia Elkartearen eta Galdakaoko udalaren laguntzari esker, atzo baieztatu zuten Asoaren gorpuzkiak hobitik atera dituztela. Hilerriko erregistroko datuei esker jakin dute Asoaren gorpuzkiak zehazki non zeuden. Gai zaldatuta, Jakes Esnal espetxetik atera da 32 urte preso egon ondoren. Ordea 40 urte beteko dira datorren urtean Josean Lasa eta Josi Zabala gazteak galek baitu zituenetik. Horren arira foro sozial iraunkorrak dioenez, aurrera egin alizateko urteurrena agenda instituzionalean txertatu behar da.
Ostera, gertu lelopean 17 talde igoko dira abenduaren 17an, Atortxu Rocken eszenatokira duela 23 urte jaio zen elkartasun jaialdia, 2 helburu eta konpromiso batekin. Sandra Urrak azalduko digu. Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du azaroaren 17an Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte 2 helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoi aurre egitea. Konpromiso aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte. Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta urtengoan, gertu lelopean ez, gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua, Atortxurroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, hau da, pres gaudela, bideo horri ez, dispertsioaren bideo horri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztiera 17 musika talde eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz part hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko El Trono de Judasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere Atarrabian izango dula. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogen, S.A.F.U, Tremenda Jauria eta DJ Plan B. Azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra. Eta arrakasta ikusita ezin utzik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 178 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude. Atarrabian abenduaren 17an ospatuko den 27. edizioaren sarrerak dagoeneko salgai daude 25 euroko prezioan. Nafarroatik mugitu gabe, pasaden igandean Nafarroa Oinez festa ospatu zen Tafaian hezkuntza euskalduna aldarrikapen nagusia izanik. Bada, ez da hizkuntzarekin lotutako urriko ekitaldi bakarra izan ere, Sandra Urrak azalduko digu jarraian zertan arituko den Herribera asteburu honetan, Adi. Euskaraz ikasi eta bizitzeko aldarrikapena albiste da egun hontan. Igandean Nafarroa Oinezen jendetza elkartu zen ikastolen aldarrikapen egun berezi honetan, baina hitzordu gehiago ditugu aste honetan. Esate baterako gaur Larragan bertan D ereduan ikasteko aldarrikatu nahi dute manifestazio baten bitartez, eta horretaz gain asteburuan Herriberan ere hitzordu nagusiak izanen ditugu. Goizean Ablitasen Herrigoraren auzolan erraldoia izanen da eta arratsaldean hor dago ekimenaren manifestazioa. Badaude atxikimenduak sare sozialetan parte hartzeko eta baita ere Nafarroa osotik prestatuko dira autobusak bertara joateko. Euskara ereiten. Horregatik, mila esker euskara babesten ari zareten guztioi. Zinegin festivalak 11. edizioa ospatuko du urriaren 20tik 23 bitartean. 2012an Eitzartea Kultur Etxeak, Tatola Gaztetxeak eta Aritz Barne Zinemagelak Zinegin festivala elkarlanean sortu zuten euskarazko filmen proiektatzeko eta Azparnen euskal kulturak bizitzeko behar duen atzugune bat proposatzeko asmoz.
gizartean orokorrean behinduka txertatzeko. Eskabidean taldeak haien dokumentalaren trailerra estreinatu dute. Horretaz gain taldearen 10. urtebetetzea ospatzeko kontzertu berezia emango dute urriaren 22an Totemaretoan, Iruñean. Txeguak, ez dakit, orotarikoak. Ni iritsi, gitarra konektatu eta dena topera. Zen kontzertu bakoitzan hola historia berri bat. Niretzat hoberenak, egia esan da. Y luego pues con responsabilidad, porque igual cuando lo vives en primera persona, que yo lo he vivido, igual no eres consciente del momento y de la trascendencia que luego puede tener para tu carrera un primer disco. Zan zen, lehenengo diskoaren grabaketan, baina argi geneukan ja urrengoa, izan barzela Laister eta gainera izan barzela super jamaikano. Eta nik uste dute helburu berbera geneukala bai Eskabideanek eta bai Pants Recordsek, ez? Euskarazko regea plazara jalkitzea. Zeuden bibide, edo aurrera gora tope, edo hor bukatzea taldea. Nik askotan esan dut, jendea galdetzean, uste dutela, Nafarroan azken bolan egon den talderik interesgarrienetariko bat, ez? Ikusten da oso harreman hona dakatela, parre asko egiten dutela eta beraien artean lagunak dira. Ere bai, eta kutsatzen dute beraien arteko giro hori ere bai. Momo txorro kementxuen, eromen ezkal gara. Lantzeko txistuen, zortziko alaien garra. Eta gaur Guggenheim Museoak 25 urte bete ditu, ikusezazue segidan minutu batean. Horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Bengo taldearen Saiek kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Bihar arte. Holtza gainean oioka dena paso delako azkar milaka momentu